Bueno, koelektrotetxen instalazio fotovoltaikoan eskema egiteko bideoa dago. Hemen, elementu elektrikoa jarri beharko dituzue. Orduan, Moodleen dazkazue argazkiak. Eguzki panelana, metatzaileana, erregulatzaileana, adibidez eguzki panelana. Tak, hartzezue. Irudi hori gordetzezue, mai gainean eguzki panela bezala. Bai. Eta, entontzezate koelektrotetxea. Koelektrotetxean hemen, irudiak dazkazue sartzea, add a picture. Entontzezate, mai gainea, eta eguzki panela dakazue. Bai? Hartzezue hor, eta txikitu itezue. Eta gero konexioa egiteko, zerbaitekin konektatzeko, electric, connections, eta hemen konektoriak, nik uste terminal zela. Connectors. Bai, ben. Vale. Konektor zen, electric all pole konektor zen, mare konektor hartzezue, eta buelta emateko barra espazia horrekin, jartzen dituzue konektore bat hor, eta beste bat hor. Vale? Eta horiek erabiltzea eskazue positibo eta negatibo bezala. Eta gero kablia botatzeko, berdina bateriakin dakazu behitia, atxa etorri, metagailua 24 voltiotakoa, ardina 6 fi imagenaz, metatzailea eguzki panelan ondoan gordetzezue, etortzezate koelektrotetxea, irudia sartzezue, mai gainetik metatzailean. Jupen, txikitu, eta konektoria jartzezkit jozue. Bat hor, eta bestia. Eta gero, kablia dazkazue toki batzuetatik, beste eta botatzea konektoretan. Vale? Eta hola elementu guztiak initezue. Ok, kabliak tokiz moitzea dazkazue eta koloria jartzea dazkazue.